Bueno, Imanol, kostatu da aurkari on baten kontra, baina azkenean garaipen on bat lortu da. Bai, asko kostatako garaipen bat, nik uste dut, bueno, aurreneko 25 minutu guriak oso onak izan dela. Dana egin dugu ondo, garrantzitsuena zik ez, azkenengo gol hori sartzia, baina, bueno, haiek gero bihar zatiko 2 minututan buelta eman die gure aurreneko 25 minutu on horiei, eta, bueno, aurretik jarrita partidua arriskutsu jarria, baina, bueno, azkar erantzun dugu, da hortik aurrera lan on bat inez, buelta ematea lortu dugu. Nabari da bigarren bueltako hori dinamika on bat mantentzen ari dela aurten ere. Bai, honekin, bueno, garrantzitsua dela, ez? Gutzat Anoeta oso garrantzitsua da, lehen urteko batez ere bigarren bueltan 2012garren urten, demostratu genuen, ez? Oso garrantzitsua zela gutzako, Anoetan partidu jokatzea. Eta, bueno, horri jarraipen bat ematea, gutzat oso garrantzitsua da, ez? Gure objetibotakoa da, eta alde hortatik, hurrengo partidu hortan lortu dugu, eta orain garrantzitsuena hurrengo partidu bera jartzea da, eta bai kanpoko eta bai etxeko partidu aurrera ateratzen joatea. Gaur ere publikoa lagungarria izan da, ez, garaipena lortzeko? Bai, dudik gabe. Azkenean publikoak asko lagundu du, aurreneko jardunaldia izanik jendia ilusionatuta dago, taldeak egin daola erakutsi du, eta hemendik aurrera ere hola jarraitzea espero dugu. Gutzat oso garrantzitsua dira, eta alde hortatik, bai zaletu guztik eta bai taldia, batea joan ezkero nik uste dut gauzok errezu izango dela, baina behintzat, gutzat lagungarria izango dela. Kostatu da, baina azkenean aurkari baten kontra garaipen bat lortu da, ez? Ona gainera. Bai, garaipen garrantzitsua, ez, zeren kontutan izan da Barcelonan jasotako porrota, behar genuen holako garaipen bat, taldea eroso aurkitu da zelaian, eta uste dut partidu nahiko txukuna egin duela, eta merezi izan dugula garaipen hau. Nabari da taldeak bigarren bueltako, erritmo hori, dinamika hori mantentzen ari duela? Bai, taldea Anoetan eroso aurkitzen da, ondo jokatzen du futbolean, eta ez da erraza, ez, etortzen diren taldeentzat, emaitza onak ateratzea hemen. Hori da gure helburua, etxean partida asko aurrera ateratzea, eta etxetik kanpo, lehen urteko emaitzak, hobetzea, aurrera pauso bat emateko klasifikazioan, ez. Gaur publikoa ere lagungarria izan da, ez, garaipena lortzeko? Bai, desente jende etorri da, hurbildu da guri animatzera, eta hori beti eskertzen da, momentu txarrenetan, beti hor izan dira, eta beraien laguntzakin, lortu dugu gaur 3 puntuak etxean gelditzea. Antoine, ha costado ante un buen rival, pero al final la victoria ha sido merecida. Sí, la verdad que ha sido un buen rival, ¿no? He jugado muy bien al fútbol y han tenido ocasiones y luego nosotros hemos salido a muerte y queriendo los 3 puntos y la verdad que muy contentos por haber logrado ese objetivo. ¿Se está notando que el equipo está siguiendo esa buena dinámica de la segunda vuelta en Anoeta? Sí, la verdad que nosotros queremos ser fuertes aquí en Anoeta porque es importante, pero también ahora hay que pensar ya en el partido contra Mallorca, que nosotros fuera de casa no andamos como en casa. Hoy también el público ha sido pieza clave en Anoeta, ¿no? Sí, la verdad que nos ha ayudado muchísimo, ¿no? Y siempre, cuando llegábamos a la portería, empujaba y la verdad se agradece. Rubén, ha costado ante un buen rival, pero se ha conseguido una merecida victoria. Sí, está claro que ya sabíamos que el Celta iba a venir a por los 3 puntos y hemos sabido jugar muy bien desde atrás, desde el portero hasta el delantero, y yo creo que las cosas han salido muy bien y 3 puntos merecidos. ¿Se nota que el equipo está manteniendo esa buena dinámica de la segunda vuelta en Anoeta? Sí, está claro que Anoeta para nosotros tiene que ser donde no sacar, bueno, sacar los puntos sí o sí, pero también cuando juguemos fuera hay que ir a sacarlos, pero aquí con nuestra afición tenemos que ganar los partidos. Hoy el público también ha sido clave en Anoeta para conseguir la victoria. ¿Cómo lo has vivido? Está claro que el público aquí, yo siempre le he dicho que me ha gustado mucho y desde que ha empezado el partido animado y hemos ganado, bueno, la victoria para ellos.